1941 maiatzak 3. Gurutze Santuaren eguna. Guretzat, Santikurtz eta Santikurtzak. Bizkargi mendiaren tontorrean, Santikurtzen baseliza bat, Etxanoko partean. Muga eginez, Larrabetzu, Morga, Gorosika, orduan udalerria berau ere Etxano bezala. Bizkargi mendia gerratean, fronte estrategiko garrantzitsua izana zen. Ingurua lubakiz eta bombazoloz beterik. Lubakietan, ijituen karroak finkatuak dira bezperatik. Erromeria ospetsu eta jentetsuan, euren salerosiak egiteko. Soinujole gazte bat, erromeria jotzen ari da zelaian. Eta bere laguntzaile bat, handabil, dantzan ari diren gizonezkoei paparrean trapuzko gurutzetxo bana josten, erreal bana kobratuz. Emakumeak libre dira, ordaintzetik. Hartan, soinujoleak, lubaki batean, ijito karro baten azpian, haurtxo bati erreparatzen dio negarrez. Baldetxo batean bere mantarretan batuta dago. Ijito karroaren inguruan, inor besta ageri. Pieza amaitu eta txisa egiteko plantan badoa lubakira. Karro inguruan inorrez dabilela ikusi eta aitaren batean haurtxoa soinuan sartzen du. Oholtzara itzuli, beste pieza bat abiatu eta erromeria aurrera doa. Haurtxoak negar dagi, baina soinuaren hotzak ez du usten kanpotik ez errentzuten. Nio, hori do kamorrua, hotz egiten dio noizpeinian batek, zelaiatik. Haurtxoa, astiro isilduz doa, nekaturik edo zorabiaturik edo behar bada atseginez amaren sabela baino abaro hobean delakoan. Ijitxoen artean mugimendula handia abiatu da. Haurtxoaren faltaz ohartu direnean, halako iskanbila zabaltzen da non erromeria desegiten den. Soinujoleari ondo etorri zaio hori, hankajokoari emoteko. Hemen leku txarrian gagozak esanez, haurtxoa negarrez hasi da berriz, baina inguruan dabilen burrundararekin, soinujoleak berak ere apenas nabari duen ezer, ostikada txiki batzu ez beste. Noizbait, bidezidor bat harturik, soinujoleak biribilketa gozo bat abiatzen du. Urratsak erritmora edo erritmoa urratsetara egokituz. Eta haurtxoak konforme dirudi. Halaxe iristen da, bizkor baina gozoki, ahate bat urgaina oinkatuz bezala, Torreburubarri izeneko baserriaren parera. Etxanon, hautzaganetik oizerako muino lerroan, Gorosikarekin mugan. Soinujoleak Torreburu sarrera joan behar du, baina beldur da amak hain zorrotz eta elizkoiak nolako erreakzioa izan dezakeen. Zerbait egin behar eta erabaki du. Honek, horixe gure jok, Torreburubarrin geldituko dut. Bere arreba eskonduaren etxean. Sukaldeko maigainean akordioia zabaldu eta haurtxoak garrasika eta ostikoka agertu denean, arrebak erasoten dio. Baina zertakak hemen! Zerren jo! Nora ostu dok? Zoratu inalaz! Soinujoleak historia kontatu dio, eta arrebak aurretik bi umeren amak entzun.
Utsi berton. Haurtxo orain entregetan juten bas, akabuko gabe. Ganera, beste bat behar genduan, eta... Bitu segriparretxo aurten datxoan. Baila, zena... Haurtxoa Torreburu barrin geratu zen. Eta biharamun goizean bertan bataiatu. Gauzak azkar egin behar izaten ziren orduan, Javier Cruz izenez. Orduan etzegoen Xavier eta Kurutze eta horrelako ausarketietan saiatzerik. Aurra ondo hasi zen. Burua gehiegitxo aukeran, oinez ere ondo, txakurkumea harrapatu guran eta abar, baina izketan atzerapen bat zekarren. Atzerapena edo behar bada alferkeria bat. Hitz egiteko ez baitzuen ahorik irakitzen. Dena, ago itxian. Esan aitari baskaltzera etorteko, amak. Eta umeak joan eta pinu ipurdi baten gainean oilarturik, dei egiten zuen. Eta aitak berdin erantzun, ago itxian, amazutan jartzen zan aitarekin. Umeak zelan ikasiko daua berbetan, zeuko lan egiten badautzazu. Aitak pentsatzen zuen, jateko zabaltzen jok, eta ez do galduko. Denbora aurrera, 2 urteak ere atzean utziak, eta ama larritzen hasia zen. Eta umea eroaten hasi zan, medikuaren gana, Zornotzara, Urkiolara, Deustuko San Felicisimora, Errigoitire, zekizkien mirarileku guztietara. Artean, osaba soinu jolea, Torreburu barrira etorri zen Garizuman. Soinua eskutuan jotzera. Amamak ez baitzuen jasaten garai sakratu horretan soinurik ezinolako frivolitaterik. Berak ere, ez zuen panderori jotzen, pandero jolea izanik. Baina soinu joleak ezin zuen 40 egunean soinuari heldu gabe egon. Eta denbora antzura, errepertorioa errepasatzeko eta handitzeko erabiltzen zuen. Arrebaren etxean egiten zituen enseioak. Amamaren eskutuan, leihoak Torreburu zarretik ahalik eta kontraren ematen zuen Torreburu barriko logela batean. Soinu joleak hogea hartzen zuen eserleku eta umea itxia aurrean beloniko jartzen zitzaion, adi-adi eta noizik behinean atz bat sartu soinuaren tolez, zirrikitu edo botoi miragarri haietako batean. Osabak batzuetan usten zion, eta umeak egiten zuen, esaltaturik. Emozioaren lurrunak begiak trabatzen zizkiola. Soinua isildu zen. Umeak atera begiratu zuen eta aita agertu zen. Berak ere soinua entzuna izuela eta osaba soinu joleak beste pieza bat jo zuen eta aitak esan zuen. Horrexen barruan etorri gintzani, umeak bizkarritik umeak osaba soinu joleari. Egia dok bai, eta historia guztia entzun zuen umeak. Beste aur guztiak Paristik etorten zirela, zikoina batek ekarriak, bidean erortzen zirenak salbu, nolabait, leundu behar ziren orduan gertatzen ziren aur galtze ugariak. Iragartzen baitzuten, laster, aiztatxo bat edo nebatxo barri bat izango don, baina gero igual, etzan iristen. Zikoina bidean jauziko jako,
zikoinari, Torreburu barriko mutikoa Bizkargitik etorri zen, soinu baten barruan. Berbarik egiten ez bazuen ere, mutikoak ondo ulertzen zuen historia. Eta arrotzekoa zen, berea hain etorrera berezia izatea, beste Parisko bidaiari haien guztien aldean. Garizuma amaitu zen. Osaba hasi zen berriz ere erromerietan jotzen. Eta aitak umeari berbetan irakatsi beharrean, kantak, koplak eta bertsoak irakasten zizkion. Umeak bere hizkuntzan denak kantatzen zituen. 3 urte gainean eta ama gero eta larriago santu barrezen bile. Harik eta behin, etxe alboan, umea bere konturak nabaritu zuen arte. Jarri zen adi-adi eta umeak ondo ulertzeko moduan kantatzen zuen. Ezkondu eta ezkongai, guztiak ondo bizi nahi, dirua dagonian jai eta olako gauzak. Amari, orduantxe zabaldu zitzaion zerua. Kantatzeko zabaltzen badau, berba egiteko bezabalduko jon. Horrelaxe jaso eta bizi izan nuen nik mundu honetara etortzearen abentura. Aitaren fantasia bat izan zen, etxeko eta inguru hurbileko guztiak jarraitu zutena, amamak barne, liluraturik ikusten baininduten. Lilura ura asko handitzen zuen Bizkargiko tontorra gure etxetik bista-bistan egoteak. Hasi nintzen hizketarako ere ahoa irekitzen eta aitari galdetzen nion. Aita, noz joango gara Bizkergira? Santikurtzegunean. Iritsi zen Santikurtzeguna eta berak, ondino txikiaz, datorren urtean. 5 urterekin ere txikia nintzen oraindik. Urrengo urtean, jo, beti esaten dauztazu horixe. Bai, urrengoan seguru. 6 urte egitera nindoan bezpera gaua ezen laburra izan. Lorik apenas egin nuen biharamunaren posean. Eguna argitu zuen eta ura ezustekoa. Edurra! Inguruak zuri-zuri. Maiatzaren 3 egundoko elurtea, 1900 eta 57. Holan ezin naut Bizkargira eroan. Ura desesperazioa, beste urte betean itxaron beharra. Haserrea ere bai, ni baietz eta baietz ari bai nintzen. Bidezkoa zenez, ezetza izan zen. Azkenean, urrengo urtean, 7 urte egiten dituen egunean, iritzen nintzen noizbait Bizkargira, aitaren eskutik beste herritar eta albo herritar ugarien artean. Bidea erromerian eginik, azken 200 metroak errezuan eta kantuan egin behar ziren. Letaineak, Santikurtz baselizara iristean, lehen lana, mesa santua. Santa Maria, ora pro nobis. Santa Madalena, ora pro nobis. Santo Tomás, ora pro nobis. Santo Domingo, ora pro nobis. Santa Águeda, ora pro nobis. Santa Catalina, ora pro nobis. San Gregorio, ora pro nobis. San Agustín, ora pro nobis. Santa Cecilia, ora pro nobis. Santa Lucía, ora pro nobis. San Vicente, ora pro nobis. San Lorenzo, ora pro nobis. Santa Ambrosia, ora pro nobis. Santa Anastasia, ora pro nobis. San Rafael,
Aitari erropatik tiratzen nion esanez. Noz ikusi behar dodaz lubakiak? Itxaron apur batean, ez amaitutakoan. Nik tira berriz ere erropatik, baina isilik biok, jendarte estu-estuan. Mez amaitu baino lehentxoago, aita ere gogaitu zen antza, eta disimulu guztian, kanpora. Hortixik, hortik zelan nik, dana jentea eta mugimentu edagota. Ba, osaba soinu joleak, karropean eu bakarrik engoan unetxo bat baliatu joan, eta dida soinu barrura. Baina nik negarre egingo neban. Boah, baita arrantzabe, baina soinua bizi-bizi jo, eta kanporantzezoan ezer entzuten. Eta laixe galderak, bata bestearen atzean, misterio argituaren inguruan. Bedinkatuko dugu, hau egun berezi hau, dana ondo urten die. In nomine Patri, et Filii, et Spiritus Sancti, amen. Amen. Hasi ditela erromerize. Venga, hemen duzue, ardo oso duzue. Urteko kozitzea. Batxo, gara huese, ondo Txakurre geusike. ¡Guasen José Palira! ¡Hala! ¡Venga! José Pantoli, Coloreli, Cambiamate, Ay, que mote, Bye.
horretan, Hautzaganen erromeriak jarraitzen zuen. Orain eraitzita dagoen taberna denda zaharrean, Joseparenean, gure aitak egun guztian zehar bezala kantuan jarraitu zuen. Tarteka bertsotan ere bai, bapatean. Berak esan eta bera barre, entzuleak algaraka jartzen zituen. Ni aitaren kontra, bere prakei helduta, ezer ikusten ez nuela, taberna bete-betean. Bapatean, eskupare fatal batek gerritik heldu eta barra gainera altxatu ninduen. Aitak bertsoa kantatu zuen, bapatekoa. Sasi bertso bat, beti bezala, baina arrakastatua. Kontrariorik topau esinik, hemen txenabil kantatzen, Ariatzako Valentin bera, nire kontra ez da atrebitzen. Bildurregaitik edonok daki, Hautzaganera ez da agertzen. Nire moduko bertsolaririk mundu hontan ez da aurkitzen. Eta entzuten ditut deiadarrak. Aupa Javi, iaita baino gehiagoaz eta. Nire aita be zelan hazidan, hementxe bertan kantatzen, ikusiko dau ni bez naizela, oraingo zerrez isiltzen, gaurkoan ere ausartuko naiz, bertsotxoren bat botatzen, azkenerako ikusiko da, hemen hor da nagusitzen. Ura txalo sarta. Zer esan joan nik, gehiagoaz. Aitak beste bat kantatu zuen, ari berdin zion txarra naiz txarragoa izan. Kantari ona baizen, eta nik jarraitu. Eta hala, saioa aurrera, sonoroa gainera, biok txen eta txen eta txen errimatuz. Hartan, kartzelaz ez izeneko gizon bat, bera ere sasi bertsolaria, txapela pasatzen hasten da, elizan bandejan bezala. Bota bildur barik, bota! Taberna bete-beterik. Atearen aldebietan guardia zibil bana. Nik guardia zibilei beldur handian nien. Emango ote zuten ezer, eta ara non ikusten ditudan peseta gorri bana botatzen. Peseta gorria diru handia zen orduan. Amaitu zen diru batzea eta ezusterik handiena falta zen. Hau, euk bakarri gaztetako, Iaita baino gehiagoaz eta. Txin, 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 diruaren notzan, haizek ematen jo maitia bihotzian pozan. Txin, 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 diruaren notzan, haizek ematen jo maitia bihotzian pozan. Bueno, gu bagoazak. Bueno, Hautzaganatik etxerakoa, gau beranduan, estarta eta baso bideetan zehar egin nuen, aitaren bizkarrean hankalepo. Neure diru poltsatxoari ondo helduta pinu adarren batek eraman ez esan. Etxera iritsitakoan,
aitak agindu zidan. Liluraturik eta irrikaz nengoen dirua kontatzeko. Aita neu baino umeago zegoen, eta azkenean bere laguntzaz kontaduriak hauxe eman zuen. 14 peseta, 7 txakur handi eta 8 txakur txiki. Dirutza izugarria niretzat. Zer da bizue? Zetak zabizie? Nondik honek diruekaz? Eutzagan eneon gara bertzotan, eta dirue batu dabe, dirue katzela seketa, dirue batu dabe, beronentzat, bertzu ez da bela notan behitu. Eta alaxe bihurtu zen bapatean bertsolari Torreburuko mutikoa. Bertso kontua salbu, haurtzaroa nire oroimenaren itzulmin bezala geratu zen betiko. Bizimodu urria eta bakartia izan nuen. Gure etxea inguruko etxe ia bakarra zen. 200 metrora zegoen amamaren etxeaz beste, urrengo baserriak urrunegi zeuden ume batentzat. Etxea, gain batean egonik, bai Etxano eta Zornotzako auzoak, bai Gorosika, Ibarruri eta Aragokoak paraje handiak ikusten nituen, denak urrun eta behan. Inbidia handia ematen zidan pentsatzeak auzo haietan nire antzeko umeak jolasean eta lagun artean ibiliko zirela. Hala ere, nire haurtzaroa dena jota zoragarria izan zen. Inguru eta bakardade guztia neukan neuretzat. Nahi nituen esperimentu eta asmazio guztiak egiteko, eta txakurra beti ondoan. Behiak zaintzen basorik baso nenbilenean, ia egunero, lehenengo dibertsioa izaten zen zuhaitz punta batera igo eta txoriekin batera nekizkien kanta guztiak abestea. Koplak, bertsoak, latinezkoak, erdarazkoak, aitaren gandik ikasitako guztiak. Banekien batek baino gehiagok entzun zezakela, orduan jente asko ibiltzen baizen basolanetan. Inoiz, beste auzo batzuetara ere hurbiltzen nintzen neure behiekin. Gero norbaitek aitari edo amari esango zion, azelako kantaria daukazuen mutikoa. Laburbilduz eta ondorio handi bat atera behar banu, esango nuke bakardadea erreminta oso efektiboa dala haur batentzat. Gauza jakina da haurrak oso introvertitua ez bada eta aukeran uzten bazaio lagun artea hautatuko duela beti. Eskolaz ez daukat bere hartan hain oroitzapen txarrik. Maistra onon bat genuen, onegia behar bada, edo argi esan da, impotentegia basatalde ura guztia menperatzeko. 5 urtetik 15era, 50 laguneko fauna misto esigaitza, batez ere mutilen aldetik. Egunaren hasierako kara alsolura oso atseginez gogoratzen du. Zer zen ez nekien garbi, baina gauza bitxiak entzuten ziren. Cara al sol con la camisa rota y el culo al aire por detrás. Eta gero, y traerán vendidas 5 tortas. Por Dios, por la pata del buey, lucharon nuestros padres. Nire eskolako beldur nagusia mutilak ziren. Argatik ni, alzen guztian, neska nagusien inguruan ibiltzen saiatzen nintzen. Haiek ez baininduten jotzen, eta bai ordea, mutilen erasoetatik babeste. Eta eskola aro primitibo hartatik, oroitzapen atsegingarri bakarra nire lehen eskontza da. 2 mutiko neskato banarekin baztertxo batean biltzen saiatzen ginen disimuluan eta esplizituki deklaratu gabe bazen ere, bagenekien elkarrekin genbiltzela. Elkarrekin eta bakoitza berearekin. Hartan, pentsatzen hasi ginen, zergaitik ez gara eskontzen. 2 mutikoak monagilua bai ginen berehala antolatu genuen plana.
Orduan elizak zabalik egoten ziren. Herriko apaisa falta izango zela bagenekien arratsalde batean, beste eskola lagunak elizaldetik aldendu zirenean, gu disimuluan soraio plantan gelditurik, elkartu ginen eta sartu ginen elizan lurpeko piztiak bezain bizkor. Bi monagilok atera genuen sakristiatik eskonbelua. Belaunikatu ginen laurok hilaran eta hasi ginen eskontzako zeremonialeko otoitzak eta formulak jaulkitzen. Gauzak ondo egin behar baitziren, testigu bat ere, mutil on bat eramana genuen egintza balidatzeko. Aldarearen aldamen batean eseri zen guri begira, epistola tokian. Egitekoak berehala egin behar ziren norbaitek elizan atzeman ez gintzan. Elkarri baietza emanik, zeremonia amaitutzat eman eta beste hirurak askar irten zirenean, ondo gogoan dut. Como ai Dios, berton hiltzeko, aita gure bat errezatzen geratu nintzela. Neu bakarrik, geusiek ondo urten daien. Aita gurea zeruetan zarana, santu izan bedi zure izena. Tor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahi, zeruen izela lurrean bere. Eta historia luzatu zen pizka bat, baina erabat moztu zen fraile joan nintzenean.